Baserria saioko lehen kanporatuak. Hemen dira, Amaia eta Maitane mesedez txalo handi bat eurentzat. Gabon! Bueno, esan behar dugun, lehen aldia dela baserritik kanpo, elkartzen garela, gu irurok, ez da? Bai. Bueno, lehenik eta behin, zenolako emozioa sentitzen duzu, zein da zuen sentimendua, Amaia? Kriston tristura. Tristuria. Eta impotentzia. Impotentzia ere bai? Hombre, proba, azkeneko proba ikusita, zen diz esatia. Zindanean ezin da. Bueno, ezin da. horretaz hitz egingo dugu. Laburra izan da? Oso. Astebete pasa ondoren, zuek gehiago ezagutzeko aukerarik ez dugu izan. Begira, getxoko lagun batek gaur komentatu didana. Beraz, jakin du, zuek etorri behar zinetela, atzo iragarri genuen. Ez dakit zuen zenbat mezu, zenbat bideo dauzkagun zuentzako, ez dakit gutziak. Ai, ba, que huien. Hombre, normala. Getxoko jonek zer esaten zidan. Jendeak zuek gehiago ezagutzeko gogoarekin gelditu dela. Eta berak esaten zidan, mesedez, Klaudio, galdeiozu, edo galdeiezu. Berriz joango altzinatekete baserrira. Bai. Ni buruz. Bai, begik itxita. Bai. Eta behakin, Elkarrekin. Bai. Bai. Nahi bat zeoak ez, Bai, oza, ni, eske vamos, seguro. Bai. Amaia, zuk hasieran bintzat, igual Maitane zure bikotea zela. Ikusi zen denean... Polemika. Ez, baina egia... Emakume zintzua zara, hori badak. Bai. Eta berak pentsatzen duena botatzen du. Bai. Eta horri ikusten da. Zuk elkarketa egin genuen momentu hortan. Bai. Lehen kapitulan ikusten. Beldurra, sano. Esaiazu, zer pentsatu zen? Harrakatu honekin. Baina, bueno, a ver, ikusin behar da, txun. Beti aukera matet. Pentsatu non esan honekin, a ver, ze joera izangon, beldurra, baina, baina, ge ondo. Ondo. Gero ondo? Oso ondo. Bai, gero, eske izen da sorpresa bat, gisa zan da. Bai. Hitz egin behar dugu beste lehiakide bati buruz. Suposatu onda, bai. Bai. Badakizuen hori buruz. Ba, seguro Natalia buruz. Natalia. Ez da besteik. Bai, badaude, badaude, baina... Gutzako guri hola seinalatu iguna, bakarra. Nei aurreneko momentutik, behar azkeneko momentu. Bakoitzak badaukazue historia bat Nataliarekin, eta hori horretaz jakin nahi dugu. Maitane, traizioa. Nire ustetan, bai. Zergatik? A ber, nik enagoen holan jokatuko. Ze nik uste dut, hasieratik ni izan nintzela pertsona bakarra, edukin batera, igongitzena berai kontsolatzen, bere momentu txarretan eta bat. 3 Mariak, zinetela. Bai, no? Las 3 Marias, decía, berak izan Berak izaten zuen. Orduan, de repente, probara jun, eta bi bikoten artean aukeratzeko aukera auki, eta nire bikotekidea eta ni aukeratu, nire ustez, traizioa. Ikus dezagun, orain bertan zuk esaten duzuna. Traizioa izan ote da? Buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da? Ados jarri gara eta aukeratutu Amaia eta Maitane. Ba, Natalia, gauza bat esango dizut. Nik ez dakit eurek. Baina harrituta utzi nauzu. Jokua da. Maitane? Jokua da. Maitane? Zer pentsatu zenuen momentu horretan? Momentu hortan, gauza honik ez. Egisa esan da, esan hauen, ostras, jokua ez da, ze joku hortan, behintzat ez haukotzun galtzeko aukerarik. Segone bikotekide moduan eukita, ez hauen galtzeko aukerarik. Orduan, jokua ez da. Jokua nahiago dazu laguntasuna baino lehen, zure problema izango da. Bai, baina zer ulertzen da, Amaia, zuk ere? Hor, faltxokeria zola. Faltxukeri? Hombre, asera. Natalia faltxukeritan ibilizela? Netzako bai. Nik, zuk esan zen idan batian, zuk ez dezu izan behakin feeling bezala, baina eske nabaritzez nion zerbait errarua. Eta han bukaerak ore esaten nion. Guaz, eta esaten zian, behak, esperantza, pixka, eske behar lagun bezala sentitzezun da. Zuzurela egune ez diozu, iten jakin da garbi, zuk irabaziko zula. Gaina, eta beha ikusita, ze panorama izan zuen, atxalde guztian ez da gizer, eta Maitane beti hor, besarkatzen, beti balas, beti izketan, beti ez da gizer, eta gehoigitia, etzan oso logikoa. Badakizu duzu arresko arrakasta izan duela lehenengo kapituluak, hori nabaritu duzu, Bai. Nabaritzen da. Asko, oain kontatuko ditu, WhatsAppa suta daukagu.
Venga, ba. Pertsona batek zera esaten du, basarriko bikoterik gogokoena, iztun egokienak, jatorrenak, zepena, aizkolari trebatuaren aurka egur mozten jartzea ez da bidezkoa. Duke hori pentsatze, Duke berdin pentsatze, baina, bueno. Bai, Ba, hombre, a ber, proba ikusuita eta jakinda, beha, izkolaria dela, ez dakit, pixkat berdintxu, xof, saiatu, Bai, ez dagoen berdintasuna. ez dakit, hor baina sorpresa, garbi egon. nik esango dizut, nik hartu nuen, edo izan nuen impresioa, sorpresa bat. Zeren pentsatzen nuen hori guztia ikusita, ja galdutzat emango zenutela, eta ez. Galdutzat hartu gauen, baina Ba, gure esan oida, bueno, behintzat, baina- geratu bigara, gatozela ona emuten dana, eta mun bigau daukugun onena. Eta demostratzen Hori aldakian. da. Zeini aurreko probane jo ikusikoa noski, ez dakit. Ezin unean ezin da, baina hor esaten nun, bueno, hor alde demostratu badetelanik zerbait egin. Eta esan nun, bueno, galduta, karo, ikusi Bai, orduko. galduta, bai. Ikusi orduko, esan nun. Bueno, gure 30 golpek baino, haren bakarrak askoz gehiago balio. Bueno, baina Natalia hor zegoen ere. Bai, Eta Natalia- txandaka egin behar izan zute. Bai, eta nik ikusi nun. Zer? Ze justu Ezer. beha joka izanean, Natalia itzezan, da ikusi nun, da itxura itezun, arek itxura itzun, arek segonek bakarrik irabazizun. Amaia, Natalia, zuretzat laun handia bihurtu da, Oso, oso. Ba, Azkazalakin ikusi izan, zeharki uste zion aizkuai. Azkazalak. Hombre, tope. Nik jarri betut. Azkazalekin emakume horrek hasieratik, lehenengo minutuetan, basarria saioan izan zen lehen liskarra, Bai. zurea eta Nataliaren artekoa, Nataliaren azkazalengatik. Bai. Baina gauza bat esan behar dizut. Igandean ikusi genuen kanporatzean, zuek desafioa eginta gero, joan zinetenean, Nataliak mezu bat luzatu zizun Nei. zuri. Bota. Ikusi nahi duzu? Hombre, Ez duzu ikusi. Ez dut ikusi. Are gehiago, inork, esan nahi dut, ikusleen artean, inork ikusi ez duen mezua oraintxe bertan, ikusiko duzu zuek, baina batez be, Amaiak, zuretzako mezua baita. Bota, lasai. A ber. Bota? Ikustago. Atzaskola luzeena ez duzu ondo ikusten. Ez. Nik oso ondo moldatzen naiz, así que dena... Kalian, molatze zegoen. Kalian, etxean, dena egiten, gauzak egiten, baskaria egiten, dena egiten. Bea oso seguru do, Zu, bazka ez, bat ordea? anekia. Neste, ikusi inor baserrin, azkaza luziakin. Ikia egongo ala, ez dakit. Neska bat etorri da azkazaluzeakin, orain bai ikuste dituzu nire azkazalak, ez da? Baina guandi lanean ez dizut Baina zuri ez ikusi. dizut demostratu behar ezerrez, demostratu bai nire bikoteari. Baiet, Bale, baiet, orduan ez esan baiet. ezerrez, jazta. Azkazalak kriston ondo dazkat, eta zu kalera. Agur! Oso ondo, azkazalak ondo eukiko ez ditu ba, aizko jetzio nila heldure egiten da. Nola ez ditu ba ondo eukiko. Oso ondo iruditzen zait. Oso ondo iruditzen zaizu, begira zenolako aurpegia ipini duen Maitanek. Zer iruditu zaizu Nataliaren mezu hori? Zikina. Bere jarrera zikina, eta mezu hori zikina, oso. Hola, akusteu no ordia nolakoa dan bea, beak akusteu, ez da esan beharrik. Ez dago, ez da miarri ze ikusten, osea, bukatu zanien froga, Bai. gure eskuak, zazen odoletan. Bai, badakit. Eta Natalianak ez aukien ezerrez. Nola ba? Ez ba, Orduan, bueno, ikusi zan, eta jazta. Ikusi da. Ez? Ja, Zein baina, dagoen. bueno, Amaiak izan zuen enfrentamendu hasieratik, baina zure lagun mina zen. Jo, bai. Trio Ja. Calavera. Ja, baina orain esaten du Natalia zikina. Mezu hori oso zikina, eta bere jarrera nire ustez zikina. Eta orduan Nik- zergatik bihurtu zineten hain lagunak. Nik ez laguna, nik ikusten nagoen bera, Edu igual... eta zeu, zuek zineten. Bai, prima. baina nik ikusten Edo nagoen bera, hirukote. zauela egoera txar bat pasatzen, eta nire instintua zan, berei laguntzia, ero berai apoio hori ematia. Baina gero ikusi nagoen, bere aldetik esala izen Ikusia. berdina, oso zikina izen zan bere jarrera. Graziarik ez dizu egin. Nona emango ditu ba, grazia. Baina, bueno, txakeia, ez dakit, azkenean bihurteko umiak eula esaitzeia. Ino ezin duen nian, kriston zen goalo bezala. Bueno, Natalia hau ikusten baldin badago, momentu batean zikina, mezu zikina, ume keritan ibili dena, Berta behar demostratu duna gaina. eta bikote bezala nola ikusten duzu Segone eta Natalia? Itxoizue? Asko komentatu. Esate baterako, lehenengo kapituluan asko komentatu dena, alde batetik Nataliaren negarrak, eta bapatean, jarrera aldaketa duela Hombre. Segonerekin ikustago. Hombre. Natalia!
Natalia! Natalia! Torri unetao! Gogoratzen duzue, auzolan proba, lehen auzolan proba. Beira, hor zaudete zuek ere bai. Segonek, entzun. Kabela, hostia! Natalia! Jatu unetao! Utzia, bia, pasatzera! Oiu hoiengatik begira jarrera. Natalia, zer gertatzen zaizu? Ze gustatzen jendea gaizki hitz egitea, osea, karraxe egiten. Osea, ez da gustatzen. Gainera nire bikotea, osea. Normala alda, jarrera hori? Ez, ni ustez ez. Zergatik ez. Ze jarrera da Nataliaren negarrak arrazoia badauka? Pixkat, akaso oso sentibera baldin matzea, baina egun guztian errezpasatzia ez. Hau da, gehien komentatu dena. Bai, eske, karo, segonek dana inda, nola ez jo besarkatuko baita, bueno, beste zer gauzitxek hori. Hombre, dana beak inda, beak askazalakin. Hola, ai, ondo iket, hola, itxuritzezun. Zeni beha izanean ikusten nunda, ai, ondo inaiz itxezun. Jo nola ez dio besarkatuko baita. Benetan. Todo lo que haga falta esaten bezala. Esan dizuet, emakume hau, pentsatzen duena botatzen dut eta horregatik gustatzen zait, Zer, Maitane? Ez, ikusten dut superfaltxua Xegone eta Natalien arteko besarka dabe bai, porque Natalia ibili da Xegonena esan da esan, eta gero, irabazten dagoenien froga Xegonegatik, faten zara besarkatzen. Ba, bueno, pentsatu bastante faltxua. Zuentzako animo asko. Begira, pertsona batek esaten du, Maitane Amaia plazer bat zuei ezagutzia. Eskerrik asko. Eta penatxue. Bai, kristona. Bueno, hemen, badaukate zuek ezagutzeko aukera gehiago, ezta? Bai. Baina zuek nahiago zenukete. Bai, gu gure gauen, bai irabazi. Ai. Gerra isio pixkat eman. Betxu, hau pakeletarrak eta basarritarrak. Eutxi goiari. Atzo iragarri genuen, zuek hemen egongo zinetela, mezu pilo. Bideoak ere jaso ditugu. Zuen fansak. Nabaritu duzue, ja dagoeneko lehenko kapituloak izan duen oi hartzuna? Nik asko, geratu nintzen oso impactauta, egiz esan. Eukinagoen harrerakin eta Instagramen, ez? Bum. Topera. Iratxek bideo bat bidali dizu, entzun? Kaixo, bikote. Bueno, danak elkarrekin ezagutu eta gero, gustatuko litzaiake jakitea zein bikoteren kontra egingo zenuketen berriz ere duelo bat baserrean. Eta, bueno, benetan arro sentitu alzaretela egindakoarekin, zuetaz, benetan emakume harrigarriak zaretela erakutzi diguzuelako. Eskerrik asko eta musu handi. Zer esan behar diozu, bai? Eskerrik asko. Lehengo placer bat izan dela bere ezagutzia bai. Iratxe bai. Ni gutxi gozatu, baina bueno. Zuk nabaritu alduzu, ja dagoeneko lehenengo kapituloak izan duen oi hartzuna edo arrakasta izan da? Zoze, hombre, hainbeste zen, ni teknologi mundu, ni egila esan nahiko justu banaiz. Ez naiz, horra izaizki launak, venga, hasi berrakazula, baino pixkanaka. Bueno, aurrerapena iragarri genuen ere, jendea, lehenengo kapituloarekin, gosearekin gelditu da, ez da? Goze. Bai. Obeto. Gustatu altzaizu, lehenengo kapitula? Bai, polita dau. Polita dau. Bai. Ba, hemendik aurrera datorrena. Hemendik aurrera datorrena. Nik esaten dizu lehenengo kapituloa, aurkezpen kapitulo bat. Izan da? Lasaio gogoa. Hori, protagonista hauek ezagutzeko aukera izan genuen, baina igande honetan gertatuko dena zerbait erakutsiko dizuet. Orain arte ikusi ez dena, aurrerapen esklusiban zuentzako eztabaidan saioan. Hauze. Natalia, ez da herniatuko, Geixa, ezin duzu egarri, Natalia. Natalia bitu nondi joan. Utzi, bobitatuko du. Aio, utzi zazte bakit. Eta hemen reakzioak egon dira, ze. Niri emuten duzta kristoneko rabixia bera gotia hor eta ni hemen. Rabix emantu. Bai, kristona. Holan egoteko, eskun baserrira eta itxi beste batzu benetan erakusten, fangarela horra, benetan erakusten aldogula kalertarrak ere baserriko bizitza bat eraman. Eta hortarako ez. Gauza negatiboekin ez gara geldituko. Zerbait ona atera duzue. Bueno, nik uste duzuen. Biok. Alkarriekin ezagutzia. Bai.
bai. Eta beste Eta, hainbat bueno, lehiakide, bai, ez? eta besteak bai, osan, bai. Baina Bai. zuen artekoa. Gustatu zitzaidan zuk eliminatu ondoren, hau da, kanporatua izan ondoren esan zenuena. Ezke, nik ere gauza bera pentsatzen dudalako. Hobe, aurriritzi gehiagirik gabe bizitzea. Zuk geure buruari erakutsi dioz lezioa da, ez da? Bai, karo. Bai, zebeakin hori esaten nuen, bueno, eharrakat eta gehobi da. Bai, oso pozina, oso guztua gaude, asko hitzeite dut, eta bai, bida. Bai. Nik pozik nago, batez be saioa egitea oso interesgarria izan delako, baina zuek ezagutzeko aukera eman didalako. Esker mila. Berdin. Esker mila. Utzi goiari. Eskerrik asko. Utzi goiari. Garmendia! Esaten didate goitik zutzako mezu batzuk badaudela, baten bat jarriko... Bai, Gabon, Aintzane Garmendiak egon behar luke baserrian programan! Gure baserritarra! Izango alda beste edizioik. Izango alda beste edizioa. Izango alda hori galdera ona da.